Discuss talaga dun sa clue.
Egunon guztioi, ongi etorri denoi, Humanitate Digitalak Euskal Herritik jardunaldiaren lehenengo edizio honetara, eta lehenengo edizio horren barruan, lehenengo solasaldira, gaur estreno baten barruan, estreno batean gaude. Gaur gainera ez da gaur atzo da, hau ikusten duzuenerako astebete igarota egongo baita, eta gaur gurekin, hau da atzo, Okela Sormen Lantegiko Satxa Jauregi eta Irati Urrestarazu ditugu, eta Martin Etxauri Sáenz de Murieta, edo Txo, bezala ezaguna. 2008ko edizio hau, ireki nahi izan dugu sorkuntza, artea eta teknologiaren trinomio horri ekinez, edo haien arteko harreman horien inguruan eztabaidatuz, ezta? Irati, Satxa, Martin, ongi etorri, HDHO. Egunon guztioi, ongi etorri denoi, Humanitate Egunon guztioi,